forunera. Beste ekitaldi bat, gure azkenengo ekitaldien linea hontan. Hau da, poemak, poesiak, kantatuak, hitzak, kantuekin nahastu, bata bestearen atzetik, azkenengo lau edo bostak egin ditugun linea beretik. Baina, esango dut guretzat, antolatzaile hontzat, gaurko ekitaldi hau berezia dela, naiz eta uste dut hitza gastatzen nahi naizela, zerbeti esaten dut berezia dela. Gaurko ekitaldia berezia da, eta esango dut zergatik. Guretzat, antolatzaile hontzat, gaurko hau hasten da Pierre-Paul Versaitzek atera zuenean bere 3. diskoa Oien Arteren gaztaroa Neurtitzetan publikatu zuenean. Badakizue guk joera daukagun klasikoak ateratzeko eta bultzatzeko, eta orduan hori ikusi genuenean edo jakin genuenean Pierre-Paulek Oien Arteren poemak musikatu eta kantatuko zituela, pentsatu genuen ze ausarta izan dan, eta bestetik berehala pentsatu genuen hori lehenago edo geruago ona ekarri beharko dutula. Eta hala, denbora pasatu zen, eta halako batian jarri ginen harremanetan Pierre-Paulekin, baina lehenengo momentutik ikusten genuen arazo handi bat izango zala musika tresnena. Hau da, entzun baduzue diskoa, tresna pila bat agertzen dira diskoak, eta ona gure aretoa ez dago egokitua musika tresnak eta batzuk sartzeko, eta orduan ja ikusten genuen hori arazo bat izango zala. Eta planteatu genionean Pierre-Pauli a capella abestea, hau da, ahotsez bakarrik musika tresnari gabe, nik uste susto handia hartu zuela, eta susto baino gehiago nik uste dut pentsatu zuela gu zoratuta edo geudela. Hau da, nola kantatuko zuan berak hori musika tresnaren laguntzari gabe. Baina gendun gordea karta bat, eta zan Itxaro Bordarena. Alegia, guk planteatu genion, Itxaro Bordarekin batera, hau da, Itxaro Bordak hitz egin eta berak kantatu eta holan alternatuz egitea. Eta jakina, lehenengotan hola zalantzan bezala ibili bazar, esan genionean Itxarorena onartu zuen. Itxarorekin, errekara salto egin behar bada ere, salto. Eta Itxarorekin berdin, esan genionean Pierre-Paulekin egin behar zuela, zigun galdetu ez da zer egin behar zuen, baietz esan ziren. Orduan, berezia da alde horretatik, ez da bikote artistiko bat, guk sortu dugu, guk ekarri dituguna bakoitza bere aldetik, ziur gaude ondo funtzionatuko dela, baina badaukagu horrelako zera bat, irrika bat, ikusteko. Ipini dizkizuegu letrak aurrean, errezago edo egiteko. Lehenengo daude 5 kanta edo herrikoi, zuberokoak, eta gero datoz Oien Arteren poema. Hor agertzen dira 16, jakina 16ak ezin ditu abestuko du zeo zer, edo bakoitzaren zati bat, edo aukeratuko ditu batzuk hortik. Hori da dana, eta Gabon, arratsaldeon, lehenik eran behar dut nire aldetik bere poz handia dudala, Bilbora detotzea,
askotan etortzen naiz, eta Berlin edo bietan, Bizkaiarat ere, eta beste aldetik poz handiagoa, hemen abiatzen baita, Galgiardi plazara nobelako lau iparraldeko apez desagertuen hatza. Euskaltzainaren leku honetan zuzenki. Eskerrak ere, gubien partez, Bilbo Zaharra forumari, gu gobitatzeagatik eta pentsatzeagatik, gure xokoan bizi baigira, gure euskara bereziarekin, momentetan beste batzutan beste batzutan ai, ene, eta bat, hori da gure egoera. Aipatuko dugu beraz, elande horien arten poesia, bai eta ere haren bizia. Aipatuko ere, iparraldeko orduko egoera, eta iduritzen zait, gauza horiek ez ditugula hainitzetan agertzen, ez dugula aukerarik gure literaturaz, eta bereziki gure literatura zaharraz hitz egiteko. Elande horien art euskal olerkari handienetarik bat dela erraitea ez da gutxi, Subelotara zen, eta aldi berean, nafartar gisa ere kontsideratzen aldugu, zeren eta Maule eta Donaparreo batean bizi izan baitzen. Horra ederrak utzi dizkigu, horrok dakizuen historia liburu bat, horreki bildumak, eta bereziki gure zuhurtzia oraindik bermatzen duten atxotiz edo erantzak bilduma bat ere, multxo zabala da, 600 eta zenbait badira, baina zenbaitek erraiten dute 1000 baino gehiago ere bildu zituela Nafarroa eta Soberoa artean. Bere garaiko Europako idatz moldeen ezagutza bat zuen, halako intelektual kosmopolita bat zen, ez du garen kosmopolita zela, baina urras bat baizik ez da garen egiterat. Eta kasik, ez zuen txikulan estudio garaietan baizik, Maure eta Donapaure utzi. Aldi berean lekutua zen toki zehaz batzuetan eta bestetik izpirituz Europak barna ibiltzen zen. Gure garaiei konparatuz, ohitura dugu beti aitzineko denborak hertsi eta ilgun eta salbari eta hortz eta kontsideratzeko. Baina konturatzen gira, orduan ere, gaur bezala, informazioak eta norat ibiltzen zirela, jendeak ere ibiltzen zirela Europaren punta batetik bestera, eta kultur jaidurak edo ohiturak ere jendeen itzaletarik ere ibiltzen zirela. Adibide bat emanen dut, nola gure kultura osatu den, gure euskal kultura osatu den, kanpoko ohitura zenbait kopiatuz, Suberoko dantza formatu horiek, maskaradetan eta pastoraletan ikusten ditugun dantza horiek, zenbaitek erraiten dute, 17. mendean, erregearen gorteko dantza, molde, noble eta elitista hortarik kopiatuak izan direla, hartuak. Eta uste dut, bazera ere beste gauza bat, kortea eta jende arrunten artean bazera ere kultur iturri bat bezala, kultur harreman bat bezala. Eta hori, Frantzia bederen asko aztertua izan da historia mailan. Allande horien hartu bera, eta haren hori, batuko dugu beraz, Pierre Paul Bertzaizekin. Pierre Paul Bertzaizek